Kontseiluak Martin Ugalde Foroarekin elkarlanean euskarare normalitaterantz inguru antolatu du. Euskarak gizarte berdinzaleago, kohesionatuago eta demokratikoagoa eraikitzerakoan egin dezakeen ekarpenaz jardungo dute Josu Amezaga, Idur Eskizabel eta Amelia Barkin, Goizalde Landabaso kasetariaren gidaritzapean. Bueno, ba, euskararen normalitaterantz mainguru hau, gero euskaratik dinamikaren baitan dau, kontseiluak sortutako dinamika honen baitan, eta bueno, dinamika beharen jatorria azken finean, alarma egoera honetan bizi izan dugun hizkuntza eskubide urraketen ondorioz, ba, euskarari zentralitatea ematea da asmoa, etorkizun berdinzaleago bat eraikiko duelako. Solasaldia bertatik bertara entzuteko aukera izango da ostegun arratsaldean Martin Ugalde Parkean. Streaming bidez jarraitzeko aukera ere izango da berria.eus webgunearen bitartez. Egun hauetan antolatzaileak aretoa prestatzen ari dira segurtasun neurri guztiak bermatzeko. Mainguru honen planteamendu egin genuenean, hasiera baten, ba, bueno, egoeraren baitakoa izan zen, eta gero ohartu ginenean, ba, presentzialki egiteko aukera geneukala, online jarri genuen izena emateko aukera, eta gero Martin Ugalde Foroarekin batera antolatu genuen aforo mugatuarekin, eta berriaren laguntzarekin streaming bidez ere emango dugu, beraz, ba, ikusi nahi duenak, ba, bi aukera duzka, edo bertara etorrita, edo streaming bidez berria bitartez jarraituta. Bai, islariei, mai inguruko islari eta gidariari, eta baita gonbidatu ere eskatuko dieguna, izango da, lehenik eta bain parkera etortzen direnean, bai ala bai maskarak ekarri behar dituzte. Bi metroko distantzi hori bermatu behar dugu, bai kanpoan da baita barruan ere, beraz, bakoitzak norberak bere maskara ekarri, eta behin barrura parkean sartu ezkero, ateontatik sartuko dira guztiak, eta hemen aretoen sarreran eskua garbitzeko jela izango dugu, beraz, denek eskua garbitu behar goitugu, eta behin barrura sartuta, bakoitzak, bueno, eserlekuak baita ere bi metroko distantziarekin kokatu ditugunez, bakoitzak eserleku bat hartu beharko du, eta islariek dagokionez, holtza gainean egongo direnei, hoxe, ba, neurriak azkenean berdinak izango dira. Eskuak garbitu, sartu horretik, maskarekin sartu barrura, batez ere pilak eta edo pilatze txiki bat egon daiteken tarte horretan, segurtasuna bermatu alizateko, eta behin barruan daudenean, ba, hoxe, bakoitza bere eserlekuan jarriko dugu, lau hiru gonbidatuak eta mai inguruaren gidaria, eta bueno, hitz egitekotan noski maskarak kenduko ditugu. Gure aretoak egoera normalean ehun pertsonentzako edukiera dauka. Ehunalki sartzen dira, eta gukolako ekitaldi asko antolatu izan ditugu hementxe Martin Ugalde Kulturparkean. Egoera ezohiko hontan, ba, bi metroko distantzia hori bermatu izateko, alkien kokapena aldatu egin deu, eta gehienez gure aretoetan 25, 28, asko jota 30 pertsona sartu ahal izango lirateke. Bueno, ikusiko dugu ostegunean zenbat jende etortzen da, dozena bat izen emate jaso ditugu dagoeneko, eta hoxe egin duguna da, ba, bi metroko distantzia alkien artean, hileren artean baita ere, eta holtza gainean baita ere, ba, islariek eta gidariak ba, segurtasun distantzi bera errespetatu beharko dute. Beraz, ikusiko dugu oso zabala geldituko da, espazioak eta erabat aldatuta, baina, bueno, hortan gabiltza frogak egiten, eta nik uste dut ostegunean, bueno, bintzat denok txukun zuzenean aurrez aurren zuteko eta ikusteko aukera izango degula, eta bestela beti ere, ba, bueno, egun hauetan errepikatzen ari geran, ez da, streaming bidezko aukera hori badago, guk galderak ere jasoko ditugu Twitter bidez, eta zuzenean galdera horiek luzatuko dizkiegu gonbidatuei. Osteguneko foroaren aurretik areto guztia desinfektatu, osea desinfekzio lana orokor bat egingo dugu, egiten ari gara dagoeneko. Ainhoa, Eva, gure lankideak, mentaldeko garbitzaileak, mentxe jota fuego dabiltza, eta beraz, bueno, txoko guztiak ondo-ondo desinfektatu, aulkiak, dena ordenagailua, hemengo tresna guztik ondo-ondo garbituko ditugu, eta bueno, ostegunerako ba prestutziko ditugu baita eskua garbitzeko gelak, bazpare maskara batzuk ere ukiko ditugu, norbaitek ekartze espaditu edo guk hemen eskainiko genituzke baita ere, eta ondoren foroa amaitu eta gero ba, lan berdina egingo genuke. Aulki guztiak, maila, lurra, holtza guztia ondo-ondo desinfektatu, ordenagailua, xagua, den-dena, ondo-ondo garbitu, desinfektatu, jaso eta hurrengo ekitaldirako dena prest berriz ere.